herri sanferminak ekimenak ez ditu aurtengo sanferminetan txosnak jarriko. Koronavirusaren kasoak hirugarren astez jarraian jaitsi dira apirilaren hasiratik, baliorek baxuenean bai daude. Nafarroko gobernuak neska gazteak ikasketa zientifiko-teknikoetan matrikulatzera animatu ditu, emakumen profilen defizita murrizteko. Nafarroko gobernuak 3,5 milioi React Funds bideratuko ditu zuntz optiko korporatiboaren sarea eskualdeko hainbat herritara hedatzeko, 82 jarduera finantza ditzaten. Nafarroko gobernuak elizan urratutako pertsonak aintzatetziko ditu ekitaldi publiko batean. 63 urteko gizon bat arin intoksikatu da Iruñan bere etxe bizitzan izandako sutean. Nafarroko gobernuak 12% handitu du Iruñako udalari emandako diru laguntza enplegu sozial babestuko proiektu baterako. Labriteko ardatz iraunkorra uztailan amaituko da Txandrea auzotik pasabidera doan ibilbidean. Iruñeko alkateak Patxi Bera Ararteko berriari harrera egin dio. EITB Focus inkestaren arabera bloke aurrerakoiak gehiengoa mantenduko luke Nafarroko parlamentuan. Igande honetan hasiko da Sanferminen aurretik berotzen hasteko ekitaldiak kontestable zibil boxean. 12. Kobazuloen eguna ospatuko da asteburuan, eskaintza bereziak eginen dituzte asteburuan Lurpea elkarteko kideek. Azkenik ez da herri mugimenduaren jaigunerik izango, urte batzutan Sanferminetan txosnak jartzea lortu ondoren lehenengo larrunan eta gero aldezarreko hainbat plazatan, Navarra Sumak ez du besta erdi gunean egotea nahi izan. Herri Sanferminak eta Iruñako talaren arteko negoziozioak azken astiotan egin dira, baina Enrique Maiaren taldeak txosnak aldezarretik ateratzea zuen helburu, naiz eta herritarren ekimenetik auzokidekin jai esparru atsegina proposatu. Ahalik eta eragozpen gutxien sortzeko. Zentzu horretan, Herri Sanferminak elkartekuko egin zion azken urtetan bezala, Baratxuri plazan txosna jartzeari eta bere presentzia O plazara mugatzen zuen, non bere ordutegia goizaldeko ordu batetara mugatzea proposatzen zuen. Proposamen horrek udaleko ordezkariak ere harritu zituen eta positibotzat jo zuten, baina erabaki hartuta zegoen, jai eremua aldezarretik desagertu behar zen. Hori dela eta Herri Sanfermin bultzatzaileak prentzaurreko eskaini dute gaur eguerdian. Herri Sanferminen bultzatzaileok haserre gaude. Iruñeko udalak aldezarretik bota gaitu. Enrique Maiak eta bere taldeak festaren erdigunetik bazterrera itzularazi nahi ditu Herri Sanferminak. Horrela, 2016ko Sanferminetatik hasita, 4 urtez hiriaren erdigunean adin guztietako herritarrendako egitarau oparoa antolatu ondoren. Errotatzar ingurura, larruna parkera delakora, joatea beste aukerarik ez digu eman. Honen inguruan, hainbat gauza salatu nahi ditugu. Batetik, udalaren kudeaketa traketsa. Udalak udazkenean proposamenak egiteko epea ireki zuenean, Herri Sanferminetatik O eta Errekoletas plazetan egitaraua antolatzeko proposamena bidali genuen, aurreko urteetako dinamika mantenduz. Udala, apirilean gurekin harremanetan jarri zen, aurretik bidalitako proposamena kontuan hartu gabe. Tartean, Sanferminen eragile garen kolektibo anitzekin izandako hartu emana oso eskasa izan da. Martxan salatu genuen bezala, Sanferminen mahaiko 2 bilera besterik ez dira deitu, eta bertan parte hartzerako eta eztabaidarako tarterik utzi gabe. Bestetik, udalaren jarrera zurruna. Eskatutako espazioei apirilean ezezkoa eman ondoren alternatibak bilatzeko bilera bat eskatu genien. Bertan, udalaren hiritar segurtasun arloko ordezkarien jarrera guztiz zurruna izan zen. Proposatzen genizkien alternatiba posible guztiak baztertuz. Udal ordezkarien argudio nagusia alde zaharreko bizilagunei eragingo litzaizkieken eragozpenak ekiditeko ustezko helburua zen. Guk ere, ulertzen ditugu 9 egun horietan zehar auzoko bizilagunek pairatzen dituzten molestiak. Are gehiago, gutako askok ere alde zaharreko bizilagunak izanik. Herritar guztiek gozatu eta deskantsatu ahal izanen duten festengan sinesten dugu.
eta hori da gure apostua. Horregatik, kontzertuen ordutegia 12etaraino eta txosnaguneena ordu batetaraino murriztea proposatu genien. Baita kalte gutxiago eragin zezaketen hainbat plaza posible ere. Hala ere, ezezko borobil bat jaso genuen berriz ere maiatzaren hasieran. Gainera, aurreko astean jakin izan genuen, udaletxeak Gaztelu plazan tabernan 10:00 goizeko ordubiak arte baimenduko dituela. Ez dugu ulertzen zergatik udalak Herri Sanferminen ekimenak alde zarretik ateratzea ezinbestekoa ikusten duen, eta aldi berean Gaztelu plazan barra ezberdinak baimentzen dituen. Azkenik, Herri Sanferminetako jaigunea, eraso sexista, LGTB-fobo eta arrazisten aurrean, gune segurua izan dela ez dute kontuan hartu. Alde batera utzi dutela. Horrela, jaiak guztiontzako gozagarri izatea haien agendan ez dagoela frogatuz. Hori guztia kontuan izanik, ondorio argi bat ateratzen dugu eta partekatu nahi dugu Iruindar eta Sanferminzale guztiekin. Udal honek oztopo gisa ulertzen ditu Herri Sanferminak. Ez zaio gustatzen bestelako jai eredu bat aldarrikatzea, eta horregatik ikustezin bilakatu nahi gaitu. Sanfermin herrikoi, parte hartzaile, feminista, ekologista, euskaldun, antikapitalista eta anitzak traba dira haientzat. Eta guk proposatzen ditugun eredua errespetatetik urrun, festatik baztertzen saiatzen dira. Hemen ikus daitezken kartelagoetan, ageri da hilabeteetako lan fruitua, aurtengo Sanfermietarako prestatuta geneukan egitarau oparoa. Adin guztietako herritarrendako programa bizia, alaia, herrikoia. Bizi izan ditugun garai gogorren ondoren, hainbeste esperotako Sanferminak herri loraldi bat izatea nahi genuen. Berpizte kolektibo indartsu bat. Udalaren ezezkoen eta baztertzearen ondorioz, programa hau bere horretan, bertan behera uztea erabaki dugu, eta txosnagunerik ez jartzea. Hori bai, horrek ez du esan nahi, Herri Sanferminak desagertuko direnik. Gure balioak, erdigunean jarri eta aldarrikatuko dituzten festak ospatzeko beste modu batzuk bilatuko ditugu. Hasieran esan bezala, haserre gaude. Bai, baina haserre hori, Herri Sanferminetako aldeko indar bilakatuko dugu. Lanean jarraitzen dugu, datozten Sanferminen berezi hauek, benetako loraldi herrikoi bat izateko. Gora Herri Sanferminak. Bueno, guia aurrikusten genuen aurten pandemia segurazki hobera joango zela eta beraz aurten aukera izango genuela berriz ere Sanferminak bizitzeko. Hortaz ja iraila bukaeran urrian hasi ginen antolatzen ilusio pila batekin ez bi urteren ondoren Sanferminak bueltan zirelako. Eta bueno, tarte horretan udazkenean udaletxeak e-mail bat ireki zuen dozein herritarrek Sanferminetarako proposamenak bidaltzeko. Bertara Herri Sanferminetatik eta Rekoletas plazan egitarau bat antolatzeko proposamena bidali genion udaletxeari eta bueno, hori hor gelditu zen. Eta apirilean udaletxea izan zen gurekin harremanetan jarri zena, galdetu ze aurten espaziorik erabili nahiko genukeen. Eta horrela baldin bazen, ba, konbenioa sinatzeko aukerarekin. Baina aurreratu ziguten ezin genuela erabili ez Rekoletas ez Oplaza. Bilera bat eskatu genuen udaletxearekin eta bueno, bertan jaso genuen erantzuna izan zen aldezarrean ez dutela espaziorik baimenduko, bizilagunen kexak direla eta eskintzen ziguten aukera bakarra Larrunako parkea zela. Horren aurrean bueno, porque bai esan ziguten bizilagunen kexa gehienak Rekoletas plazan kokatzen zirela. Horren aurrean, gure proposamena izan zen egitaro guztia O plazan egitea, eta beraz, txikiagoa eta bakarrik plaza batean egitea, eta gainera, gure proposamena izan zen gauko amabitarako kontzertu guztia bukatzea, eta ordu batetan txosnagunea iztea. Ez, ulertzen dugu Sanferminak, bueno, zer izan marden aldezarreko bizilagune izatea Sanferminetako 9 egun horien artean, ez, gutako asko ere aldezarreko bizilaguna gara, eta iruditzen zaigu Sanferminak guztiontzako gozagarri diren festa batzuk izan mardirela, baina baita ere guztiontzako deskantxoa baimentzen duten jai batzuk, ez, horregatik hori gure proposamena, 12etan kontzertuak bukatzearena eta ordu batetan txosnagunea iztearena. Hala ere, udaletxearen erantzuna ezezkoa izan zen berriz ere, eta eskintzen ziguten aukera bakarra Larruna parkea izan zen.
Negozatzeko jarrera nahiko zaila, ez? Udaletxaren aldetik. Bai, bai, egia san nahiko zaila, esan bezala eta esan dugu komunikatuan. Ordutegia moldatzeaz gain, beste plaza batzuk ere proposatu genituen, igual bizilagunekin arazo gutxiago suposatu zezaketenak, edo baina udaletxearen erantzuna momentu oro ezezkoa izan da. Zuen ustez, zein da udaletxeak hau plazan Herri San Ferminak ez egitea ez ustaren arrazoi horiek? Bueno, guk egiten dugun irakurketa da, udalari ez zaiola gustatzen, ez jaiaren erdigunean beste San Fermin mota batzuk eta beste jaieredu mota bat aldarrikatzea, ez? Jaieredu parte hartzaile, herrikoia, feminista, euskalduna eta ekologista bat erdigunean jartzea, ez? Ba, uste dugulako gure modeloa eta udalak aurrera eman nahi duen San Ferminen eredua talkan daudela. Eta horregatik eskaintzen digutela Larrunako parkea, ez? Gu jaiaren erdigunetik desagerrarazi eta bueno, haiek haien ereduarekin aurrera egiteko. Aurre ikusten da zerbait gertatuko denik urrengo asteetan, negoziaketaren bat edo mobilizazioren bat, zerbait? Bueno, negoziazioak, bueno, uste dugu bukatu direla ja, eta ja gu ja txosnari jarri ez dugula argitaratu dugunean, ulertzen dugu negoziazio epea bukatu dela, hori, esan bezala gu ja egitaro guztia pres geneukan, eta arduan, bueno, orain moldatzen gabiltz, eta esan dugun bezala, ez da txosnagunerik egongo, baina Herri San Ferminak ez dira desagertu eta bilatuko ditugu moduak eta formak, aurtengo San Ferminetan ere presente egoteko. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutoaren azken txosten epidemiologikoaren arabera, pandemiaren jarraipenaren adierazle nagusiek beheranzko joera erakusten dute. Hala, asteko inzidentziak hiru asteko jaitsiera jarraitua izan du eta bi hilabeteko baliorik txikiena ezarri du martxoaren 28tik apirilaren 3ra. Asteko ospitalaratzen guztizko ere ja erdira murriztu da aurreko aldiarekiko 61 izatetik 32 izatera igaro baita. Jaitsiera horrek alta kopuruarekin batera eragin du ospitalaratze modalitate ezberdinetako pazienten guztizkoa maiatzaren 23an, astelena zeuden 103tik joan den igandean itxi zen 64ra igarotzea ja, 30 paziente gutxiko. Aurreko astearen aldean kasuen 129ko jaitsiera hori gora bera eta jaitsiera adin talde guztietan gertatu den arren, txostenak ohartarazten du tasarik altuena 75 urtetik gorakoen artean ikusten dela oraindik ere. Gainera osasun publikoak adierazi du ospitalaratzeak 65 urtetik gorakoen artean oraindik inzidentzia handia izatiagatik azaltzen direla eta beraz SARS koronavirusaren zirkulazioa dagoen bitartean pertsona horiek gaixotasun kronikoak dituztenek eta haien ingurukoak direnek prebentzio neurriak zuhurtziaz erabiltzea gomendatzen du txertatuta egon arren. Quería daros las gracias por ser unas excelentes profesionales. STEAM taldearekin bat egizan da Nafarroko Gobernuak Unibertsitateko Berrikuntzako eta Eraldaketa Digitaleko Departamentoaren bitartez sustatu duen kanpainaren leloa. STEAM bokazioak sustatzeko, hau da zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematika inglesez, eta matrikulazio bultzatzeko batez ere neska ikasle gazteen artean. Ekainan zehar luzatuko den kanpaina honetan STEAM disziplinetan dauden profil femeninoen defizita murrizteko lanean jarraitzen du foru gobernuak. Ingenieritzan, fizikan, informatikan edo kimikan karrera profesionalak egin dituzten emakumen zenbait adibideren bidez. Zientzia eta Berrikuntza Ministeritzak egindako zifretako zientzilarien azken txostenak 2021ekoak adierazten du, azken 15 urteetan IGJ-ko berdintasun politikek bilakaera nabarmena izan duela Espainian. Halere, datuek erakusten dutenez, naiz eta emakumeak graduko ikasketetan matrikulatutako ikasleen erdia baino gehiago izan, oraindik ere ordezkaritza txikia dute ingenieritza eta arkitekturan 125a, eta alde hori areagotu egiten da ikerketa karreraren etapetan aurrera eginela.
Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran onetsi du unibertsitateko berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko departamentuak React funtsen 3,5 milioi euro bideratzea. Bigarren banda zabalaren plan zuzentzailean jasotako 82 jarduera finantzatzeko. Ekintza hoiekin Nafarroko gobernuaren sare korporatiboa foru erkidegoko hainbat herritara hedatuko da eta bertara eskualdeko administrazioaren hainbat egoitza konektatuko dira, herritarrei eskaintzen zaizkien zerbitzuen hobekuntza errastuz. Aurreikusitako jarduketa horiek 2023ko irailaren 30ra arte gauzatu izango dira eta ezarpenean doitu izango dira. Nasertikek garatuko ditu. Atzo goizian egindako gobernu bileran, enpresa publiko horri enkargo egiteko baimen eman ondoren. Enkargo honen guztizko aurrekontu iriko kotx, 5 milioi eurokoa da, horietatik batka kotx 9 aurtengo aurrekontuen kargura izango dira, eta bazka kotx 6/2023ko aurrekontuen kargura. Zehazki enkargo honen esparroan egingo diren jarduketen helburua da Nafarroko gobernuaren zuntz optikoko sare korporatiboa foru erkidegoko hainbat herri eta telekomunikazio zentroetara zabaltzea. Bai eta eskualdeko hainbat herritan dauden Nafarroko gobernuaren egoitzen sare korporatibo horretara konektatzea ere. Era berean, telekomunikazio zentro berriak eraikitzea ere sartzen da. Nafarroko gobernuak ekitaldi publiko batean aitortuko ditu Nafarroko Eliza Katolikoaren erakundetan sexu abusuak, irainak eta urraketak jasan zituzten pertsona batzuk. Nafarroko presidentea berak eta Eduardo Santos, Nafarroko gobernuko migrazio politiken kontseilariak ekainaren 8an, arratsaldeko 6an, Plaza de la Cruz Instituto publikoko ekitaldi aretoan, ekitaldi xume batean jendaurrian erakutsiko diete, Nafarroko gobernuaren babesa eta konpromisoa aitortza, beren haurtzaroan eta gaztaroan gizartearen eta erakunde publikoen isiltasunean beren osotasuna urratuta ikusi zuten personei. Persona bat intoxikatu da sintoma arinekin Iruñeko bere etxean piztutako sute batek eragindako kea arnastuta. SOS Nafarroaren 112 telefonoan goizeko 3:45 jasotako dei baten arabera. Alondiga kaleko 3. zenbakiko 3. solairutik sua eta kea ateratzen ari ziren eta maisterra laguntza eske entzuten ari zen. Udaltzaingoa eta Iruñeko parkeko Trinitarioseko suhiltzaileak jakinaren gainean jarri dituzte eta bertaratu direnean 63 urteko bizilaguna aurkitu dute atarian, kea arnasteagatik intoxikazio sintomarinekin. Ondorioz, Nafarroko Unibertsitate Ospitalera eraman dute osasun zerbitzu bertan hartatu ondoren. Suteak eragindako ke handiak kalte handiak eragin ditu gela batean eta ondorioz eraikineko bizilagunen zati bat etxetik atera behar izan dute. Suhiltzaile goizaldeko 5 inguruan itzalitzat jo dute sua eta 6 aldera aireztatzen lanak amaitu ondoren etxetik atera dituzten bizilagunak etxera itzultzeko baimena eman dute. Udaltzaingoak bere gain hartu du suteak zer eragin duen ikertzeko ardura. Baliteke gaizki itzalitako zigarro batek eragin izana sutea. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran baimena eman dio babes sozialaren eta garapenerako lankidetzaren zuzendaritza nagusiari 1.850.164 euroko diru laguntza Iruñeko udalari emateko. Enplegu sozial babestuko proiektu bat egin dezan. Diru laguntza erakundeak eskatutako guztira iristen dena 112 igo da aurreko urtearekin alderatuta, orduan 1.650.888 euro eman baitziren. Ayuntamiento de Pamplona. Hirigintzako Gerentzia Kontseiluak eta Iruñeko Udaleko Hirigintza Batzordeak Labriteko ardatz iraunkorrako obrak bisitatu dituzte. Aurreikuspenen arabera uztailan amaituko dira azpiegitura berri horren lanak Bergel ingurutik Labriteko pasabidearaino. San Ferminen ondoren trazaduraren goiko aldeko lanak hasiko dira. Bidegorria Amaia eta Nafarroko Gorteak kalean bidegurutzarekin lotu arte. Labriteko ardaz jasangarriak Txantre auzoa eta hiriaren erdigunea lotzen ditu eta jarduera integrala da. Bizikleta mugikortasuna hobetzeaz gain oinezkoentzako irisgarritasuna ere hobetzen duena, oztopo arkitektonikoak kenduz eta espaloiak hobetuz, ibilgailuen zirkulazioa baketuz, zati askotan galtzadaren zabalera murriztuz
eta autobus herri bat sortuz baita berdeguneak ere. Iruñeko alkateak patxi bera donazar hartu du udaletxeko bere bulegoan pasaden martxoren 23tik Nafarroko Arartekoa da. Berak, Javier Enerizen leku hartu du, zeinak 15 urte zera matzan kargoan hoietako 9 bitarteko egoeran. Topaketa Arartekoa egiten ari den bisita instituzionalaren barruan kokatzen da aurkezpen gisa eta erakundeak herritarren interes alde egiten duen lana gogorazteko. Foru komunitateko administrazioaren eta Nafarroko toki erakunden jarduna gainbegiratuz. Nafarroko Arartekoa erakunde independentea den aldetik irizpide askatasunez jokatzen du gainbegiratze lan horretan. 2021an herriaren defendatzaile Arartekoak 1540 kexa espediente kudeatu zituen, hoietatik 1318 berean aurkeztu ziren. Eta 182 aurreko urtearen zain geratu ziren. EITB Focus inkestaren arabera, bloke aurrerakoiak gehiengoa mantenduko luke Nafarroko Parlamentuan. Navarra Sumak ordezkaritza galduko luke, baina indar bozkatuena litzateke bai parlamentuan baita Iruñeko udalean ere. Gorakadarik handiena berriz EH Bildurena izanen litzateke. Aipatutako inkestak ez du aurrikusten zatiketarik eskuineko irukoan eta UPN, PP eta Ciudadanos elkarrekin aurkeztuko liratekela hartzen du aintzat. Nafarroko parlamenturako boto asmori buruz inkestak bildutakoaren arabera, Navarra Suma 20 parlamentarizatetik 17 pasatuko litzateke ordezkaritzaren 15% galduz, naiz eta indar bozkatuena izaten jarraituko lukeen. EITB Focus inkestaren arabera, 5 lehen aldiz Nafarroko parlamentuan sartuko litzateke 2 ordezkarirekin. Datorren igandean hasiko da, kondestableren inguruan San Fermin publiko guztiarentzako jarduera zikloa, Zibibox sarean Iruñeko jaiak aurrez berotzeko balioko duena. Programak 12 hitzordu ditu, aurrentzako 4 tailer eta sukaldaritzako 3, entzunaldi bat, 2 hitzaldi zineforum bat eta DJ bat. Jarduera guztiek aldez aurretik eman behar dute izena 010 telefonoan edo 9848120 herritarren informaziorako telefonoaren bidez, pamplonaeskultura.es webunearen bidez edo sareko edozin zentrotan bertan. Jarduera batzuk debaldezkoak dira eta gainerakoak 2 eta 4 euro artekoak dira, plaza bakoitzeko. Zikloa igande honetan hasiko da debaldeko matine batekin Sarasate San Fermietan izenburupean, nazioarteko ospea duen musikari eta kompositore iruindarrak bere bizitzan zehar bere hiriko jaietan egin zituen saioak ekarriko ditu gogora. Saioa eguerdiko 12 izango da eta Beatriz Pomez ikertzailea eta txirulariak Alice Griffiths harpa jotzailearekin batera Sarasateren musika interpretatuko du.